Duela 100 urte ere Parisen antolatu ziren Olimpiar Jokoak, baina badakizuen noiz egin ziren lehen aldiz eta non? Kristaurreko 776. urtean sortu ziren, Greziako Olimpian. 4 urtean behin egiten ziren eta festa moduko bat ziren, jainkoen errege Zeus omentzeko eginak. Greziako gizon librek bakarrik parte har zezaketen beraz, beste herrialdetako jendeak, esklaboek eta emakumeek ezin zuten parte hartu. Jokoak hasi baina hilabete batzuk lehenago suetena iragartzen zen. Horrela, kirolariak eta ikusleak batetik bestera joan zitezken lehiaketak ikustera. Izan ere, ekitaldiak ez ziren soilik Olimpian egiten, baziren beste gune batzuk, Nemea, Delfos eta Istmia. Eremu guztietan jainkoren bat omentzen zen, Zeus bera, Apolo eta Poseidon zehazki. Aintzinako Olimpiar Jokoek 1000 urtetik gora iraun zuten. Ospe handia izan zuten arren, izen ona galduz joan ziren urteak aurrera egin ahala. Gainbera, Teodisio lehenengoa enperadore erromatarrarekin iritsi zen. Kristaua zen eta ez zuen ekintza paganorik onartzen. Ondorioz, ez da Olimpiar Jokoak ere. Kristaurreko 783. urtean amaitu ziren behin betiko aintzinako Olimpiar Jokoak.